Bideo honen helburuak dira copyright, copyleft eta Creative Commonsen arteko ezberdintasunak ezagutzea. Lan bati zein lizentzia dagokion jakitea. Lan jakin bati lizentzia bat ipintzen ikastea. Ezaguna izango duzu noski copyright ospetsua, eskubide guztiak erreserbatuta esaldiari lotuta gelditu dena. Bada, eskubide ekonomikoei edo ustiapenekoei eragiten die copyrightak. Horien arabera, inork ezin du lan bat erreproduzitu, eraldatu edo argitaratu, egilearen edo titularraren baimenik gabe, eta sarritan ordain ekonomikorik eman gabe. Beraz, copyrightaren ikurrak adierazten du lan bat jatorrizkoa dela, eta hori erreproduzitzea, eraldatzea, argitaratzea, egile eskubidei lotuta dagoela. Horren bestez, debekatuta dago lan hori kopiatu, erreproduzitu eta abar egitea egilearen baimenik gabe. Sortzaile edo egile batek berez, bere lanaren gaineko eskubideak ditu eta ez da inongo ekintza formalik behar horiek bermatzeko. Lana sinatzea modu erraza da egiletza jasota gelditzeko. Dena den, egile eskubideak gauzatzeko gehien erabiltzen den modua copyrightaren ikurra egilearen, izenaren eta lanaren dataren ondoan jartzea da. Baina ze gertatzen da egileak ez dituenean jabetza intelektualaren legearen araberako eskubide guztiak gauzatu nahi? Adibidez, demagun egile batek bere lana interneten zabaldu nahi duela eta edonork doan eta bere baimenik gabe erabil dezakela erabakitzen duela, edo bere lana kopiatzeko, egokitzeko edo itzultzeko aukera eskaini nahi duela. Horrelakoetarako, egileek ustiatze eskubideak modu errazean kudea ditzaten lizentzia batzuk sortu dira, copyleft lizentziak, eskubide batzuek erreserbatuta ideiarekin lotuta daudenak. Orduan, zer eta nolakoak dira copyleft lizentzia horiek? Copyleft lizentzia bidez, lanen gaineko eskubideen kontrol handiagoa dute sortzaileek, eta erabiltzaileek eskuragarriago izaten dituzte lanok, erabiltzeko murrizketa gutxiagorekin. Bestelako lizentzia horien inguruan gehiago jakin nahi baduzu, Copyleft fundaziora jo dezakezu. Bertan, lizentzia moten berri ematen dute eta lan bakoitzarentzat aproposena dena gomendatu. Gaur egun, Creative Commons lizentziak dira gehien erabiltzen diren copyleft lizentziak. Creative Commons gobernuz kanpoko erakundea da, irabazi asmorik gabekoa, eta egilei eta sortzaileei euren lanen gaineko eskubideak kudeatzeko lizentzia eta tresna libreak eskaintzen dizkie, lana eta ezagutza modu errazean partekatzeko aukera izan dezaten. Ideia sinplea erreibindikatzen dute. Sortzaile batzuek nahiago dute euren lana partekatzea eta beste batzuei lan hori berrerabiltzeko, eraldatzeko edo banatzeko aukera ematea, legearen arabera dagozkien eskubide guztiak gauzatu gabe. Horrela, Creative Commons lizentziek aukera ematen diete egilei euren lanen gaineko eskubide batzuk lagatzeko eta beste batzuei eusteko, beti ere baldintza batzuk beteta. Creative Commonsak edozein motako sormenezko edukiei aplika ahal zaizkie hezkuntza baliabideak, musika, argazkiak, datu baseak, informazio publikoa eta gobernukoa eta barne. Creative Commons lizentzia bakoitzak zehazten ditu egileak lagatzen dituen eskubideak eta baita ere erabiltzaileek lanarekin egin dezaketena, batez ere berriro argitaratu edo aldatu nahi badute. Beraz, ez dago lizentzia bakar bat. Egilearen nahiaren arabera, hainbat aukera uztar daitezke eta. Guztietan, nahitaezkoa da lanaren egilea aipatzea. Honako hauek dira Creative Commons lizentzietan uztartzen diren oinarrizko 4 baldintzak. Aipamena, egileak bere lana edo horren ondorio direnak kopiatzeko, banatzeko eta erakusteko aukera ematen du, beti ere egilean orden aipatuta. Erabilera ez komertziala. Egileak bere lanaren erabilera ez komertziala bakarrik baimentzen du, eta beraz beste batzuek lan hori edo horren ondorio direnak kopiatu, banatu eta erakuts dezakete baldin eta helburu komertzialik ez badute. Ez eratorriak. Egileak bere lana berrerabiltzeko aukera ematen du, baina ez aldatzeko ez eta jatorritik eratorritako lanak sortzeko ere. Egileak baimena ematen du bere lana sortu zuen moduan kopiatzeko, banatzeko eta erakusteko, aldaketarik egin gabe.
Eta azkenik, berdintasunez partekatu. Lana berrerabiltzeko eta aldatzeko aukera ematen du, beti ere sortutako eratorritako lanak lizentzia berberaren pean argitaratzeko baldintzarekin. Egileak baimena ematen du bere lanetik eratorritako lanak beste batzuek banatzeko, baina jatorrizko lanaren lizentziapean. Baldintza horiek uztartuta, 6 Creative Commons lizentzia sor daitezke. Aipamena, lana era guztietara ustiatzea baimentzen du, helburu komertzialekin ere eta baita eratorritako lanak sortzea ere, horien banaketa inongo murrizketarik gabekoa izanik. Aipamena ez komertziala. Eratorritako lanak sortzea baimentzen du, beti ere komertzialki erabiltzen ez badira. Jatorrizko lana ere ezin da helburu komertzialekin erabili. Aipamena ez komertziala berdintasunez partekatu. Jatorrizko lana eta egon daitezken eratorritakoak ezin dira komertzialki erabili. Eratorritako lanen banaketa jatorrizkoaren lizentzia berberaren pean egin behar da. Aipamena ez komertziala eratorritako lanik gabe. Jatorrizko lana ezin da komertzialki erabili eta ezin da eratorritako lanik sortu. Aipamena berdintasunez partekatu. Lana eta horretatik eratorritakoak komertzialki erabil daitezke eta azken horien banaketa jatorrizkoaren lizentzia berberaren pean egin behar da. Aipamena eratorritako lanik gabe. Jatorrizko lana komertzialki erabil daiteke, baina ezin da eratorritako lanik sortu. Gogoan izan, copyrightez babestutako lana erabiltzen dituzunean bezala, Creative Commons lizentzia dutenak erabiltzen dituzunean, ezinbestekoa dela lanen egilea aipatzea. Erreferentzia bibliografiko modura sartu behar dituzu, funtsezko datuekin ezagutuak izan daitezen. Jardunbide egokia da Creative Commons duen lan bat idatziz aipatzen duzunean, egilearen izena eta haren esteka jartzea, baldin badago, eta baita lanaren izena eta esteka ere, baldin badago. Horiekin batera, argitaratuta dagoen Creative Commons lizentzia mota eta horren esteka ere jarritzazu albada. Zure lana edo horren zati bat eratorritako lana bada, hau da egokitzapena edo itzulpena, hori ere azaldu beharko duzu. Nola aurki ditzakezu copyleft baliabideak? Mota horretako lizentziaren baten pean argitaratutako lanak aurkitu nahi badituzu, Creative Commonsen orrialdean Creative Commons Search bilatzailea duzu, copyleft lizentziak dituzten edukiak, dokumentuak, bideoak, musika, irudiak aurkitzeko. Era berean, Google bilatzailearen bilaketa aurreratuaren bidez ere aurki ditzakezu copyleft baliabideak. Bilaketen emaitzak erabilera eskubideen arabera iragazteko aukera izango duzu, eta hortik aurrera zure beharretarako lizentzia egokiena aukeratu ahal izango duzu. Creative Commons lizentziei buruz gehiago jakin nahi baduzu, honako laguntza material hau ikus dezakezu. Laburtuz, copyright eta copyleft bereizi behar dira. Copyright ikur honekin adierazten da eta eskubide guztiak erreserbatuta daudela adierazten da. Copyleft lizentziek berriz eskubide batzuek erreserbatuta daudela adierazten dute. Copyleft lizentzien bidez lanen gaineko eskubideen kontrol handiagoa dute sortzaileek eta erabiltzaileek eskuragarriago izaten dituzte lanok erabiltzeko murrizketa gutxiagorekin. Hau da, aukera ematen diete egilei euren lanen gaineko eskubide batzuk lagatzeko eta beste batzuei eusteko beti ere baldintza batzuk beteta. Gaur egun, Creative Commons lizentziak dira gehien erabiltzen diren copyleft lizentziak.